Esan behar da Rusia Brasilala, bertan bi urritxuan, bi zinegotzi zantako eskago zinegotzi da, Jesu Olanko eta Jesu Arrendea. Eta, bueno, herri maian, ba, sustengu edo bai gaurintzari sarea sortu zen, horrein dala hilabete batzu. Lanera hasi ginen, ba, herri maian, jendeari informazio zabaltzen, eta auziari buruzko informazioa eta araberak azaltzen. Eta bueno, aurrera eraman ditugu zenbait ekimen, asko horiak banatu dira herritarren artean, kartela jarri dira, kontzentrazioak egin ditugu, eta bueno, gaur auzi hasi denez, ba, eteko kontzentrazioa herri mailan, ba, herritarrek eta eragileek, hautetxiek, ba, beraien zionen kontrako jarrera azaldu eta ziberatu egin sustengoa bateko. Noski, aurrerago ere beste ekimen batzuk eraman beharko dira, salatu behar da auzia jarraitzen duela. Irailerako daukagu esperantza egintza nahi dugu erritikan autobus bat eramatea Madridera, sustengo hori azaltzeko, eta beste ekimen batzuk ere egongo dira. Egia da orain udara, auzitua dator eta, bueno, horrokor, ondo irabaziak, baten zere beraiek, auziberatuek, izango dituzte eta gero jaian berez ere ekiko dira. Mila esker han egote egatiken eta jende guztiari etos bilitzeko da posatzen ari den apoioa. Eta bide batez larun bateko manifestazioan importantea da lan egoten ez. Gero juizioan bertan ba, ez genuen pentsatzen han gelditzea, 45 pertsona jungea, alkate eta zinegotziak, eta izatzen genuen segitun buelta hartzea. Baina, nola okazi izan dugun, juizio bertan egoteko, ba, han gelditu gara, ordu bat arte. Ordu baten ja puntatu behar genuen, eta juizio baten desarroia normala. Egia, hasierako gozak ezak kusio ezak dira, prozedimentalak, hiru deklarazio entzun ditugu, fiskalaren galderak danantzak alinea ziren, ez dute erantzun, batek ez ezik. Eta hortekin aurrera berririk ez dakigu. Badakit berria online ematen ari dela ango desarrolloa, eta orduan ba, korkak jarraitu du. Ean nahiaren deklarazio eta bar, da berak atero daki ze pasatzen. Baina nahiko azkar ditua. Udalbiltza bezalako kaso bat, orain ikusten ortegatzen ari da, zentzugabekeri ikaragarri bat da. Herri baten ordezkari bezala hautatuak izan, eta gure ideak eta gure herrien ideak bete nintzen bat iken, bueno, Estatu Espainiola kasu honetan, egurra ematen akusazio inolako funtzik ez duten akusazio. Guztiek egituzten deklazioekin gustora zeuden norbait akusazio eta fiskalaren gezurrak desmontatzen aritu direlako, ez? Bari esan, izkututako bat, eta bat bestaratu, parametro eta metaratu, gero kanpo eta zelik dut dute. Eipatu, eipatu entela, formazioa metaratua, bederatzen bat izan. Guk absolbitu dugu, ditu, guretzako errugabeak dira. Eta argi eta ozpen esan behar dugu, auziperatuak etxera. Miren Josu eta Joseba etxera. Gora udalbiltza. Eskerrik asko.